eskerrik asko. Egunon, iritsi da grabaketen lehenengo eguna, ea zemoz jaten den. Así ya super rondo. Apurtuta. Egunon. Uy, egunon, egunon. Pixka turduri dago, Nere bixarra. Nere bixarra. Kaixo! Gaur bukatu dut karrera, indet azken proiektuaren defentsa. Eta zorion du nautea, zike, uste eta probatuta dagoela. Guri eta maitan ere nirien sekuentzia. Eta serre aztu gara. Bai. Baina errealetan. A, E, I, O, U. Argazkilari bat. Argazkilari bat behar dut. Gombi batu bat. Ba, urtengoa bai hasiera ona, gaur sekuentzia bakarra, bokata jan, hori ere garrantzitsua, jantzi, Kaixo! Kaixo! Gaur da gure grabaketa lehen eguna. Bai, bai, apur bat urduri, baina, bueno, gogoz baita ez? Bai, oso ondik. Bueno, ikusiko dugu. Saiauko geha bintzen. Bai, bai, hori bai. Piska teoria indo, oin, atertzen hasi da. Beraz, bai. Justet, zorte ona, bai dela sumatzen. Asi, atope. Super ongi ingo dugu. Bueno, nire lehenengo eguna eta nire lehenengo abestia bakarka gaur. Kaixo, bera hemen senkia izan makillatzen oain, boskon sartzeko. Baina aurpegi hau da, ba, oain txetorri nahi zelako. Bazkalduta gero lasai, lasai oain, pinteso bat bezala jartzen nahi. Oain txekaute grabatzen oso pozik eta gustura! Grabatzen ari gara. Begira, balin gaude. Ez ez gaude balin. Gustatu zaizuen lehenengo eguneko bideo berezia, badi, urrengo astean gehiago.